Kaixo artistak, bideo honen bidez, inauteriak zer diren, noiz ospatzen diren, ze esan nahi duten, eta hori guzti hori azalduko dizuet. Beraz, inauteriak beste leku batean iauteri, aratuzte, iaute, inaute moduan ezagututakoak batez ere Europan eta Amerikan ospatzen dira tradizionalki. Kontua da jendea mozorroturik doala, eta horrekin jaia eta desfileak egiten dira. Kontua zer da? Umore eta parodia satira moduan egitea. Horregaitik baldin eta zein herritan edo hiritan ikusten duzuen, era desberdinetakoak dira. Badirudi, tradizio kristauetik datorrela Garizumarekin lotuta. Garizuma da, tradizio kristauean, 40 aldiko epe bat, non jendeak, kontu batzuk ez dituen egiten, edo norbait esateko gordetzen diren. Orduan hor, haragiarena, horregaitik komentatzen dugu, ostegun gizena, baina gero ostiralmea, horregaitik gero komentatuko dugu, baina badirudi hor haragiarekin lotura bat omen dagoela. Baina hori bakarrik, ze hementxe hor denbora kartzu bizia edo jaien jaia esaten dute, ez, gero horrekin batera, esan ere egiten da paganismoan daudela inauteriak sustraiturik. Ze negua ja amaitzeko dagoelako, eta ja udaberria hor nahiko hurbil dago, ja lehenengo kimuak hasten gara ikusten, horregaitik agate deuna egunean hor bezperan otsaiaren 4an lurrari kolpeak ematen dizkiogu esnatzeko, beraz ja hor esaten diogu mesedez, ja udaberria etortzeko eta jai handia egiten dugu giro horretan, kontua zein da. Noiz ospatzen dira inauteriak normalean. Otsaiaren erdian, naiz hasiko esaten Garizumaren egunen ez dakize kopuru, ilargiarena ez dakiz ere, hobeto joatea harira, horre 7 aste daude edo baino lehen, baina zu jakita otsaiaren erdian, eta urten 2023an, inauteri egunak berez asteburuan 19an eta 20an izango dira. Baina hori baino lehen, esan dizuedan kontuarekin lotuta, ostegun gizena ospatzen da hor, edo agian gaztelaniaz ere entzuten duzu jueves de lardero da hortik lardo grasakoipearena, eta nola jaten duten ja biharamunean, tradizioan, ostiraletan, ezelako haragirik jaten, eta kontu honetan ja bai. Datorren astean, berez hemen, Garizuma epe hori hasten delako. Orduan hemen, baldin eta zein herritan zauden, era batean edo bestean ospatzen da. Adibidez, Tolosan, horrela esaten dira egunak, baina gero igandean, inauteri igandea esan beharrean, zaldunita esaten dute eta astelenita. Eta hor, baldin eta zein lekutan, era batean edo bestean ospatzen dira. Nik oraintxe, Euskal Herriko inauterietan zentratuko naiz, eta komentatuko dizuet nola leku desberdinetan gauza bat edo beste bat ospatzen dela. Hori bai, ara joan baino lehen, ze esango zenukete dela hau? Beitu, hauek dira Bulgariako inauteriak. Eta ikusten baduzue hor tradizio paganoa ikusten da, ze gero momotxorroekin, hauze dira momotxorroak, lotura handia dutelako. Oraintxe komentatzean, ea lotura hori ikusten duzuen bitu hau Bulgarian, Europan, eta bestea hemen Euskal Herrian. Beraz, goazen Euskal Herrira, eta eskerrak eman diezaizkiogun June Markaidari, gero komentatuko dizuet non eskuratu material hau Instagramen bidez, non pilo bat gauza interesgarri agertzen diren. Beraz, goazen dokumentu hartara... Beraz, goazen Euskal Herriko inauterietara, mila esker June Markaidak, Innova Educación Instagrameko profilekoa, material hau hemen jendeari erakusteko aukera emateagaitik. Beraz, nahi baduzue joan bere Instagrameko profilera eta PDF batzuk lortu aldituzue lehen hezkuntzan,
euskal inauteriekin lotutako irakurgai batzuk bere galderekin eta irakurmena lantzeko. Eta gainera genialia hau ere daukazue umeekin partekatzeko. Beraz, eman diezaiogu bidaia bat Euskal Herri maiteari. Az gaitezen iparraldean, Bizkaian, Mundakan. Mundakan atorrak eta lamiak ditugu. Orduan baduzue klikatu eta poliki-poliki ikusi aldituzue. Nik bakarrik bitxikeria bat daukatena, izaren modukoak dira, kondaira bat dagoelako oso bitxia dena, horrekin lotura bat duena ez dizuedana kontatuko emozioa emoteko. Zuek topatzen duzuen, bestela neri galdetu eta pertsonalean komentatuko dizuet. Atorrak goizean eta arratsaldetan lamiak, euskal kondairekin lotura handia dutenak. Niretzako oso berezia da, nire Mundakako kuadrillan, batzuk goizean, gizonak, eta beste batzuk arratsaldean emakumeak ateratzen direlako, nire aitaren familiako herria delako. Mundakatik Arabara joango gara, eta Araban Zalduondo daukagu. Nor daukagu Zalduondon? Zalduondon Markitos. Markitosek berez, herrian, gaiztakeriaren simboloa da, simbolo hori ematen du, eta orduan haiek azkenean epaitegira eramango balute bezala egiten dute, eta azkenean erretzen dute. Zalduondotik goazen Altsazura, eta Altsazun ona abarkatu nere betiko nahasketa, momotxorroak. Ez besteak orain ikusiko ditugun hurrengoan. Eta hauezek dira, lotura handia dutenak lehen aipatutako Bulgariako inauterienak, paganismoa erakusten dutenak. Hurrengoak Unanun daude, eta Unanun mamosarroak daude. Eta nik mamosarroak eta momotxorroak izenei begira nahazten ditut. Baina ikusten duzuenez hor, ematen du haiek haien artean zozer egiten ari dilela, ezta? Gaiztakeria edo herrian zehar doaz beraien makilekin eta ben oso barregarria da. Gomendatzen dizuet ikustea. Unanutik goazen Ahoizera eta Ahoizen kaskaboboak ditugu. Ikusten duzuenez, hauek pusika batekin ematen dituzte, gero, ezta? Ze gehiago ikusten duzuen nola haien klin egiten dituten haien, haien jantzien tramankuluekin eta bituse koloredunak eta zelan ematen duten. Ahoizetik Lantzera eta Lantzen, agian hauek zuentzako ezagunagoak dira, ziripot, mielotxin eta txatxoak ditugu. Beste espektakulu bat egiten dutenak. Ikusiko dugu mielotxin da gero erretzen dutena, baina ziripot eta mielotxinen artean zeo zer egiten dut, ezta? Nik berez zuoi gomendatzen dizuedana, baina hori barregarriena da behin eta berriro lurrera erortzen dela. Begiratu mielotxin. Eta mielotxin ikusten duzuenez, ziripot mindu egiten du eta haien artean zeozer sortzen da. Gomendatzen dizuet bideoa ikustea. Beraz, Lantzetik Arizkunera joango gara, eta Arizkun nor daukagu? Hartza, ezta? Eta Hartza eramango dute herrian zehar, eta hartzak batzutan saiatuko da hor ihes egiten, eta orduan jendea hor da Hartzarekin eta simbolo desberdinak dira eta oso bitxia. Arizkunetik Ituren zubietara goaz, eta Iturien zubietan tuklin, joaldunak daude alde batetik bestera, lurra behingoz esnatzen den. Ituren zubietatik Uztaritzera, ja Nafarroa utzita, Uztaritzen kotilungorriak ditugu, eta bituse koloredun eta nola doazen jantzita, eta agian entzekotasunik topatuko duzu beste batzuekin. Uztaritzetik Nafarroara,
Nafarroan erraldoitzoak ditugu, agian hau noizbait beste leku batean ikusi duzue, oso bitxia da eta oso dantza polita ikusten da. Eta bukatzeko Zuberoan Zamaltzain dugu oso dantza polita egiten duena, baina ematen du hor zaldun bat dena, zaldiaren gainean doan bat. Hor erronka bat egiten da beste lanbide batzuekin eta baso baten gainean dantza bat egiten saiatzen da eta kontua da ez erortzea. Hori bai, ni Amurrion lanean nabienez, Amurrion ere beste tradizio bat egiten da. Oraintxe bertan erakutsiko dizuedana. Beraz, materiala nahi baduzue, Juneri Instagramen bidez eskatu, esteka jarriko dizuedana. Goazen Amurriora... Beraz, Amurrion, Arabako Aiarako eskualdean dagoen herrian, ohiko pertsonaia kakarroa da. Burua eta aurpegia zakuz, edo jalbeltzekin eta txapelekin estaltzen zuten. Arropa iluna jantzita, ezta? Puzika batekin ateratzen ziren, edo makila handi batzuekin. Auzokoak izotzeko asmoarekin. Agian beste pertsonai baten bat ikusi duzue. Euskal Herriko inauterietan antzekotasun handia duena, ezta? Azkenean Euskal Herria ez pentsa dena lurralde bat milaka kilometro dituena, orduan herrien artean tradizioak agerantzekoak izan daitezke, ezta? Beraz, haiek hor ziren eta orduan herriko jendeak esaten zuen joaz! Eta hor, kuriosa zen nola emakume eta gizonen artean, emakumeak gizonez jantzita zoazela edo gizonak emakumez jantzita hor nasketa batzuk, eta nola bukatzen zen tradizio hau? Judasen erreketarekin, begiratu. Aurrek urtean adibidez, mi esker dorleta argazki hauek ematagaitik, hor ikusten da nola, erretzeko prest jartzen zutela, eta azkenean, erretzen zuten. Eta hau izan da, Euskal Inauteriena, zuen gustokoa izana espero dut. Gauza batzuk komentatu ditugu hor, datak ikusi izan ditugu, eta ea honekin aurten, inauteriak zentzua handiarekin, eta agian hobeto ezagututa egiten duzuen. Beste bat arte!